Azteko esan behar dut, OpenTrad dela sistema bat testuak manejatzeko. Eta egiten duena da, euskaratuko testuak bizkaiaz hartze ditu, eta bizkaiazko testuak euskara bat duen. Atzetik dagoen teknologia, Apertion izena du teknologia, nahiko teknologia probatua da, duela urte batzuk OpenTrad izeneko konsortzioa garatu zuen, eta konsortzio horren liderra Eleka bera izan zen, ez da. Kode irikiko teknologia da, alegia segura, librea da. Eta oso teknologia hokia da, bi kasutan adibidez, ba, familia bereko hizkuntzen arteko itzulpen automatiko egiteko, ba, gaztelania eta katalana, edo gaztelania eta portugesen artean. Edo baita ere, erabilizan da teknologia hori, norvegiaren bi aldaren artean, ba, bihurtzaileak egiteko. Eta hau da, gaur, egu hemen daukagun kasua. Bueno, esan beharra dago, jakina euskara batuaren eredua euskaltzaindiak emandakoa da, gure sistema honetan. Eta bizkaierako eredua, labai ikastetxeak garatzen ari den bizkaiera estandar hori da. Hain zuzen ere, lehenago susenpe produktuan erabiltzen estandar bera. Beraz, eta hori argitu behar da, inork ez dezala pentsa, sistema hau erabiltzen duenean bere herriko edo bere txeko bizkaierakin topo egingo duenik. Alegia, testuak hizkuntza horretan jarriko dituenik edo gai izango den bere txeko bizkaierako bizkaiera ertzeko testua batuan emateko. Beraz da, hizkuntza estandarren arteko, edo aldaera estandarren arteko bihurtzailea. Bestetik, kalitate handiko emaitzak lortzen dira, hain txikusiko duzuen bezala, baina kontutan izan behar da, hau makina badela. Eta makinak ez daukala, gizakiok daukagun balio bat, edo almen bat, alegia testu ingurua ulertzea dena. Eta gertatuko da, kasu batzutan, esaldi hitz, baken esan nahi ondo ulertzeko testu ingurua, jakin behar dela, bestela ez dagoela ulertzerik. Eta kasu horietan, ba, kasu zera gertaiteke sistemat operatze honek emaitza honik ezen artea. Eta bide adibide ipiniko izkizuet ondurertzeko. Euskara batuzko dio formak, bizkaieraz di gauza ezaitake, dio aditzaren sintetikoa dino, edo dio laguntzailearen dutxo. Orduan makinak, askotan zaitasunak izango ditu, bi horiek bizberizteko, eta gertaitek ikasuren batean ordain okerre batean. Gauza bera gertatzen da beste norantzkoan. Behar hitzak bizkaieraz, batuaz lana edo behar izan da. Orduan ere hori arazoak izango ditu sistema beti asmatzeko hitz horiek agertzen direnean. Eta hori da pixka bat ere azpimarratzea komeni dela. Bestetik, gaur hemen aurkeztuko dugun proiektuaren zati bat bakarrik aurkeztuko dugu. Haindik guztiz bukatu gabe daukagoako beta fase batean gaudelako eta aurkeztuko duguna izango da batuatik bizkaierako bihurtzailea. Hortarako, bueno, ikusten duzuen interfaze hori erabiliko dugu, antzeko interfaze bat egongo da hau produktiboa jendeak erabiltzeko moduan jartzen dugunean Azkue Fundazioaren webgunean eta interfaze horretan testu soilak itzuli ahal izango dira, webgunean itzuli ahal izango dira eta gainez hemen ikusten ez den baita dokumento formatu datuak, .doc formatuan, .doc formatua, .doc isa formatu datuak.